Arratsalde batez, bi lagun bilduta zeuden. Aspertuta nago. Baita ni ere. Guazen futbolean jolastera. Guazen mendira paseatzera. Guazen antzerki egitera. Zer antzerki? Tarzanen antzerkia. Ale! Guazen lagunei deitzera. Etorri! Juan Luis, Igor! Eta horrela bilduta, Tarzanen antzerki egitea pentsatu zuten. Ni Tarzan izango naiz. Eta ni txita. Eta zuek beltzak. Zu neska. Zuek txinguak. Zu semea. Eta zu kontalaria. Guazen dira prestatzera. Eta horrela, Tarzanen antzerkia egiteko prestatu ziren. Prest al zaudete, hasiko al naiz? Jaun Andreok, oianean gaude. Hegazkin bat etorri da. Zu! Eta erori eginda. Eta aur bat bakarrik salbatu da. Galduta dago. Zer egingote du bakarrik? Zer jango du? Bai, tximu bat da, platano batekin. Arrizazu platanoa, Tarzantxo? Tira, zoaz tximuarekin selba bisitatzera. Bigarren zatia. Urte batzuk pasa dira. Tarzan hazi eginda, eta oso indartsua da. Animali denak bere lagunak dira. Lehoiak, elefanteak. Egun batez, selbara neska bat agertu zen. Neska bat! Nola arraio etorri zara selbara? Nire aita esploradorea da. Elefanteak harrapatzea etorri gara eta nik galdu egin nahi. Lasaitu zaitez neska, nirekin biziko zara. Talako batean neskak haur txiki bat eduki zuen. Oso mutiko polita zen, Boi jarri zioten izena. Saber. Yo, seguiola. Yo. Zatzenaiaz. Kutsi. Yo politia. Laugarren zatia, Boi azten ari da. Laister nirekin, Pantera harrapatzera etorriko zara. Oso txikia da oraindik. Fruta bakarrik jaten duta, elefanteren hankak ere jan behar lituzke. Jan! Jateko! Asto bat zara, nazkatuta
Preparatuta nago, txitarekin paseatzera noa. Pazientzia. Ergel bat zara. Ergel bat. Zure erruz Tarzan asarretu eginda. Tira, ariketak ikastera. 2 eta 2. Ederki. 3 eta 3. 3 eta 3. Ixo, ikasiko duzuta, maitia. Ospamendi zoaztek ateritera! Oh, Tarzan, bai indartsua zarela. Oh, hemen odola duzu? Goazen siestegitera, eta zu boi tximuekin jolasten ibili. Azkeneko zatia, urte asko pasa dira, eta aur asko jaio dira. Zahartzen ari naiz. Eta ni errenka nabil. Baina gure semeren bat oso famatua izango da. Eta telebistan azalduko da. Aurra! Bat, 2, 3, eta bestea? Familie. Zuetako nor izango da famatua? Baina hortarako gimnasio asko egin behar da. Tira, beti bezala. Lerroan! Bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat. Tarzan 100 urterekin hil zen, eta bere seme bat famatua egin zen, eta gaur Euskal Telebistan ateratzen da. Bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi. Eta hemen bukatzen da antzerkia. Txalo bero bat!